Protagonista izatea historiaren hainbat modutan uler daiteke, baina oro har protagonista pertsonaia berezia edo historiaren arlomen batean nabarmendu den pertsona da. Historien protagonista izan daiteke pertsona bat bere lorpen pertsonalengatik, adibidez, Einstein zientziari egindako ekarpenengatik edo talde bateko buru bihurtu delako edo dutelako. Esaterako Kristobal Kolon Amerikara joan zenean, berekin batera beste 120 pertsona joan ziren, baina bere izan zen espedizioaren buru eta historian bere gaitu da Amerikako aurkitzaile gisa. Pertsonaia bat lider izatera zer faktorek eramaten duten hausnartzeko modukoa da, baina hori beste gai bada. Baina protagonista izateren kontu onerako edo txarrerako da. Izan ere bere akats edo hanka sartze batek bihurtezake pertsona bat protagonista. Honen adibide, Robert Scott Antartikara joateko bere espedizioaren porrotak egin baitzituen famatu. Historian zehar nabarmendu diren pertsonaia ugari dago. Esate baterako, Aristoteles, Isaac Newton, Hitler. Batzuk ekarpen positiboa egin diote historiari. Beste batzuk berriz, eragindako minarengatik egin dira pertsonaia historiko. Hau da, ezin ditugu zaku berean sartu Newton eta Hitler. Historia eta pertsonaiak aztertuta, bada gauza kurioso bat. Googleen personajes historikos relevantes jarrita, azaltzen diren guztiak gizonak dira. Zergatik ote? Urte askotan, emakumeak guztiz baztertuta bizi izan da. Hau da, zientzian, politikan, literaturan, beti askoz gizon gehiago egon dira emakumeak baino, eta oraindik tamalez horrela da. Gizonek zuzendu dute mundua, eta gizonek idatzi dute historia. Emakumeek askoz aukera gutxiago izan dituzte arloren batean gainentzeko. Jokatzeko aukerarik ere ez baduzu, nola irabazi partida? Emakumeen menpekotasuna justifikatzeko, intelektualki eta biologikoki ahulagoak garela diote. Horrez gain, sistematik edo sozietatetik baztertuak izan dira eurei dagokien rola betetzen ez duten emakumei. Etxeko lanak egitea, sukaldatzea. Historiografia mota honek hau lortu du, emakumeak gure iraganaren eta historiaren kontzientziarik ez izatea. Gainera, emakumeak eta umeak izan dira gerraren ondorio gogorrenak bizi zituzten eta dituztenak. Gizonak etxetik joan da, emakumeak etxearen eta umeen kargua beraiengan hartzera behartuak izan ziren, nahizik eta dirurik ez izan. Gerren sarraskia lehen pertsonan bizi zuten. Umekiko duten merituak kentzea emakumeen kontrako indarkeria modu bat delakoa nago, zeharkakoa baina bada. Gainera, emakume asko ezin izan ziren iritsi euren lorpena munduari zabaltzera. Gizarte honetan asko jota emakume protagonistia buruz hitz egiten da, baina ez emakume xumeez, desagertuak izan zirenak, eta urte batzuk geroago hilarri dokaletan hilda aurkitu direnak. Euren bizitzen modu krudelean lapurtu zaien gu gau bezalako emakume inozenteak. Alargun geratu diren guztiak, euren zegokien rola, bete zuten zigortuak izan ziren emakumeak. Gizon baten itzalan bizi bera izan ziren emakumeak, sorgintza hartu eta erre egin zituzten beste haiek. Urtero hiltzen edo desagertzen diren emakumeak. Beraien eta beraien ingurukoei laburtako bizitako hitza da gaur egun ere ikasteko geratzen zaiguna. Belaunaldiz belaunaldi ukatu egin zaigu gure iragana, geure egiazko historia. Sinetarazi digute ez dugula historiarik egin, geure funtzio bakarra etxeko lanak egitea zela. Eta hori emakumeen eginkizuna oso modu krudelean gutxiestea da. Historia liburuaren azpian ezkutatu nahi izan dira emakumeak. Zorionez oztopo ugari gaindituta gutxi batzuek bai lortu zuten haien izena historian nabarmentzea. Horren erakusle ditugu Marie Curie, Frida Kahlo, Anna Frank eta Virginia Woolf. Historian gizonek izan duten presentzia emakumearenaren gainetik jartzen da, baina gizon handi baten atzean emakume oraindik handiago bat dago. Emakumeak itzalean egon dira beti, eta haien lorpenak ere ezkutuan geratu dira, edo okerrago isilarazi egin dira. Eta horreko gaian ikusi genuen bezala, kontatzen dena eta jasotzen dena bakarri bihurtuko da historia.
Egia da asko sinplifikatzen dela sorginen alabak garela diogunean, baina ukaezina da agian berreskuratu egin beharko genukela emakume horien memoria. Nondik gatozen ikusteko berriro ere zapalduak ez izateko eta zapaltzen bagaituzte indarrez zutik jartzeko.